Bueno, gaurkoan lab sindikatuak Bilbon duen egoitzan sartu da Guardia Zibila. Duela urte batzuk Igarako egoitzan sartu zen bezalaxe, eta orduko hartan esan genuen bezala, oraingoan ere esaten duguna da, ba, poliziaren eta estatu indarren interesa badela Euskal Herrian martxan jarri dugun eta bururaino eraman nahi dugun prozesu politikoari oztopoak jartzea. Argi eta garbi geratzen ari da Espainiako demokraziaren kalitatea pues ez deusa dela, Turkiarekin konparatzen dute hainbatek, baina guk ez gara konparazio horietan sortu du, baina argi dagoena da abokatuak atxilotzen duen estatu bat ez dela zuzenbide estatua. Areta gutxiago epaiketa hasi behar den egunean, epaiketa horretan defentsa lanetan aritu behar diren abokatuak atxilotzen dituen estatua hori ez da zuzenbide estatua. Hemen ez dago demokraziarik, ez dago zuzenbide estaturik, eta gure erronka da Euskal Herrian haustura demokratikoa bultzatzea, baita ere sindikalgintzatik, langileen ikuspegitik. Guretzat bada behar demokratiko bat, behar politiko bat, baina behar sozial bat ere, beste eredu bat eraikitzeko, behar dugu haustura demokratikoa estatu fasista honekiko, eta horretarako indarrak biderkatu egin behar dira hurrengo hilabete eta urteetan. Erantzun behar zaio polizia operazio honi gure ustez, baina batez ere haustura demokratikoa emateko indarrak bildu eta areagotu egin behar dira.